Eguneroko gezurrekin askatuta, ahotsa purtuta, indarrak berrituta, aukera bakarra gelditzen zaiguia da. Ze hauek zorrarazi duzue gure erantzuna. Hainbeste iruzurta gero, hainbeste trampa, hainbeste ustelkeri orain da gure txanda. Hainbeste larrulatza, hainbeste fatza, azkenean azka eginda hartu nuen arkatza. Sistemaren aurkako lerki berritzaileak, beti berberak garelako galtzaileak. Argi dago nor nazten dituen hemen kartak, baina aski da aldatuko dira gauzak. Nahikoa da beraz, urteak pasata handiagoa da aldea. Aberatza farrezka, ta guk kateak, aberats madarikatua igotzen den bitartean pobreak bera. Jarrera aldatzeko garaia iritsi da, egin abarmena ez da iritzi bat. Hausnarketa eta gero baita torekitea, horregatik argi dugu erantzun hasi da. Erantzun, bere gezurrei, erantzun, kolpeta irainei, erantzun, agintariei, erantzun nola, erantzun hola, erantzun, bere gezurrei, erantzun, kolpeta irainei, erantzun, agintariei, erantzun nola, erantzun hola. Hau aurrera doa ezin da gelditu, gure ekintza bakoitzak helburu bat du. Asmo tinko-tinkoa daukagu aditu, zuen sistema bota, zanpatu, zuntzitu, gatazkarako prest ziure egon zaitez. Ez daukago beldurrik irrikan gaude iraganeko borroketan, ikasi genuen bizia eman behar dela gure ametzen alde. Gogor jotzeko unea da, herriaren amorrua proba dezatela. Zuen bizitza erosoa ederra baita, baina menu osoa jan ondoren ordaindu behar da. Zuzen kaletatik, ekimen ezberdinak esparru bakoitzetik. Antolatu gara ez dagongo suetenik, irabazi edo hil ez dago besterik.